zaitezte ongetorrak euskaraz dira. Aribune, belarri prez, hau bizi! Zerazu guztien gainetik pasa ondoren, aurten, 2022 urtean atarrabian, azaroak 18-tik abenduaren bira. Du, ni, bera, denak, belarriak prestatu, bingainak berotu eta guazen euskaraldian parte hartzera! Berriz ere, martxan gara, atarrabia, jantzita pa orain. Euskaltzale, euskaltzale, belarri prez, belarri prez, hau bizi, hau bizi, behar zaitu, guztu, behar zaitu, guztu, behar zaitu, guztu, goizetik, ilundu arte, lagunekin, edo ez ezagunekin, orain duzu, aukera, guazen, guazen, guazen denok elkarrekin. Euskarari, heldu euskarari, entzun ezazu, estutu ezazu, solastu ezazu, heldu, txiki, nerabe, bai zu, jakin ezazu, oso berezia dela hizkuntza hau edukitzea, eutxi, itzegin, estutu eta maite! Berriz ere, martxan gara, atarrabia, jantzi txapa orain, euskaltzale, euskaltzale, belarri prez, belarri prez, hau bizi, hau bizi, behar zaitu, guztu, behar zaitu, guztu, behar zaitu, guztu, behar zaitu, guztu. Euskaraldia, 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 euskaraldia.